Loiolako Erriberako Memoriaren Parkean bada deigarria den monumentu bat, masoien omenez. Baina nor ziren masoiak eta ze paper izan zuten hirian? Donostian izan zuten, eta badute egun ere masoiek beren logia propioa. Ignacio Manuel de Altuna Iportu, Azkoitiko zalduntxuaren omenez sortu zen 1932 urtean Altuna Logia agurgarria. 32tik 36 bitarte iraun zuen Altuna Logiak Donostian, frankismoak indarrez itxi zuen arte. Frankismoan ordea, logiaren ibilbidea oztopatu eta aipaturiko konspirazio judeo-masonikoa aitzaki, errepresio handia jasan zuten masoiek, eta noski, ustezko masoiek. Ez alferrik, masoneria eta komunismoa erreprimitzeko auzitegia sortu zuten frankistek. Horietako bat izan zen Donostian bizi izan zen Clara Campoamor feminista. 15 urteko espetxe zigorrera kondenatu zuen epaitegiak masoia izateagatik, eta hargatik, gerra amaitu zenetik ezin izan zuen Espainian bizi eta Suitzan hil zen 72an.